Ni haixetan, astareko barrexo baten, da, bazar zaleikuen, da, ni enaz Iñaki, anitxu danak ez da mundu guztiak, baina Iñaki naz, han bagizu, baso lanien da itxekin da barra azitxe, eta hori giru nibiltxekun naz, da nire gazte-gaztatik askora kontu hori zen nire grina, atan nabena, da hori gustatzen asko, zelan baso nibiltxe ditzen lanien, han eurra peintzen da euro txartan, askorak initzen ardun, motozerrak initzen dana. Da, han ibiltze ditzen. Da, gero kampionatu batzuk sortu nazizin, mendatan. Da, mendatan presentatu ditzen, lehenengo Bizkaiko askolai arlue gu hasi ditzen. Hasi Atotxa, ni, Larrea, Larrabe, Azurmendi, Julemendi eta Zeiro. Da, hori grina zion, da, lego askotan ibiltzen askoran. Bizkaiko liga bapinen Bizkaien, herri guztitzen egin, da nik atan naben, da horre biltzen zen, lehenengo biharren horre biltzen zen. Zera, Bizkaitzen zuek lehenengo, azizin lehenengo. Ikesi, zelan egin zen duen askoran? Ikesi Bizkaitzen zauen maixo erakusle zaharri veteranoek zauen. Da guk bestek zauen ukie, Naparrurero Gipuzkoa Junbierra. Da han, nitxe Atotxa jute egin askotan, lehizan eurek erosi, eta mindegia nitxera. Da han askoran egin. Bestela ugertu berugu, laun hundien ugertu berugu bai, Gipuzkoan ikizenan askoran. Ze gu Bizkaitzen ez da asko arlun ez da hon, maila hori ez da hon. Da untxe horretzino, primea mailako Atotxa zartu dakut, posinaz primea mailean zelan gauzen Bizkaien. Da, zenbat urteaz hasi zinen zure bizkate ikesten askoran da presentaut? Lehenengo norbean ostez ibiltzea ditzen askoran gu, baina oso gaizki, oso askoran zen ondo itzen. Da gero ota osat urtea zero horra zintzen neure buru destaketan, da guztou, ero askori neuken beti kanpionatu guztik eta haien haien bari lehizan eitzen nien askolarizia apustuek, dana ikusta bakarrik dute dintzen. Da, handik neuken hori grino horitxe, ikesitxe kanpionature presentaut, handik hasi nintzen. Idizena. Bizkaiko zenbat kanpionatuan parte hartu guzun kanpionatu? Hiru dugu eta pareketakuek. Beste bat lehenengue, da beste bat importantiena ligie. Hori erre guztiztan aprobo mutilek, da han zeinek puntatu zinen honenak, azan egabazaitean. Azkeneko galdekanon celebrazioen hori, da nik eta naben. Hori kanpionatu. Parejan zein? Parejan eta naben Atotxakin, Julen Meditaz, da besti meñak asatzen bataz, da hiru biharrataten az, parejetak guten bataten az. Da gero, desabizu egita zuek itxasen duen edo? Ez, estreme horta ez geniali, beti zetezen bata bestien puji eta barra, baina ez da neuki, horako jokorik. Eta ez zibizu nio ez, zuek neudak idala hartu zuen bultan, errizistan parte, berritxun, anitxu presagor da anitxu pres. Bai. Eskora, gola, nun ibiltzeko zara. Ez zibizu nietan asko, Bilboko azten nahuzien, ogoikan nardi behitzen, mindeia eta ni, ubertu berut Atotxa, pareketan. Da asko lai batek, askoan ikesten honena da, veterano bataz, askoran ondoak izen bataz, parejan eitzi. Han ikesten da askoran oso ondo. Da nik Bilbon, da Gerniken, da hemen danien idot askoran. Da berretxun be askotan idot, bai errezen bertan, da bai hauzuten be. Bien. Askora kontun zorze gehiak honen goltzak? Askora kontun plazak nire oso itxetu, ez da inbestian, plazak gehiak itxetu. Gero jasoko hori ezari. Kana baten neuruzio, kana erdi, zenbadan bai zu hori? Bai. Kana erdiko 1.25, eta kanako 2.50, bitxe bertamar. Bai, zirkofenzian, bai. Da, Holanda hori, da...
Hemen asko bizki izen futbola baltzak edo baloi baltzak dana egize, zer dan, baina askore egiz eitzetuz, askore egin jokaztu ikusten junara, Tolosagoa zen plaza eta bakarrik, hemengo bizkaitiko egize, 2-3 bakarrik. Da, hemen izan dozu lehitzera junte egurre erosi, arek pagu izango zien. Pauek. Da, hemen ez izunitan da pagu gala pinu zer altxo. Lehenengotan gu ibiltzeun pinu, Pinu zelan panoi pau izan gure paragin, kosta itxesan da mendik kanpotik ikarti eta bertok pinua zeitzen dana. Da, bortzio, kanpeonatuek pauaz danak. Kanpeonatu da bat, bestera bateko? Bai, pau bera da askorako hobea. Bota itzen da atala oto eta oto itzen da askoran, paukin. Pinu zehuna adarbein bat zubertetan dute pinuena kentzen gatsa da. Holanda hori. Da, askorian evoluzioa zu hasi zinen nien askora australianeko, lamengo askora hasi zinen? Hain zubertaz, ni hasi nintzen ni hori Donosti zelebra zen australianeko eta euskaldunek. Da, arek australianeko handik ekarretxuen askorak, da hartuntxik ikusen hau zen lehenengo askorak eta ni hasi orduko ia baguzen australianeko. Da, mentaja oso undixe da, Hangu izen, porque arek askora edi azero gehiaku eta materizalo hobie. Da, mentaja undixe da arek askora izan, amengo izen, bueno, asko. Aldi minuatan, ebai eran, ala bota erain? Bizetako, botara itzen ez dizen, baina ebe itzen sartu itzen da gehiago, zorrotza hori dit, materizalo hona da moztu izti itzen. Amengo burdina, ez da nahi Euskal Herri atza bota, baina guraline horre Australiatik etorten dana hori oso burdin hona da, azero asko kue. Bien. Zoze, askora kontu zoze gehitxu gotza, Nik askola ere sei erabiltzen dut ba. Horre nik nauk. Gero bestik apunto egin, historiala apunto egin Bilbon, pareketan, ubertu urukin, baten iasin naben. Da gero beste bat, mindeak inde biso beste bat pareketan. Da, galdegan non askotan egot finaletan. Erretxik kanpora, askori hartut zezen plaza baten da, egon urteti personi lehenengo kailuin bide eta arpeixin bide eta errespeta hundi bat hartu bide. Personi egin arte kosta itxizten da. Plaza eguteko personik edo zertara plaza urtetek. Bai. Bueno, orduan idire pasako gara. Zuke idi kontuen, guztau idixe... Jose Luisei begiretu. Hortik azten ez da? Bai. Nik askori laroiz izango zen, askori laten hasi nintzen idire, paso nintzen. Neuken ilusioa idi probetan lehen gazte-gaztetik gaitxekin ibiltze idizien pinuko batzen da mandukin da idizek. Da, bazarreze erosi naben ipestarren, da idi gazte segorrek urtebete azpiku ekarri, dozena bat inguru, da arek eduki larran, kapau, da ezi, da idizet andrasko ibala di. Zenbat gehiago gozatuzun hoeto. Txarretik idizet andrasko ez duzu manejeuko. Lorretan haintzetuzu. Bai. Zuk haitxaz basut biharrin, lorretan haintzetzen duen. Bai. Mandukin, esan duzu? Bai, manduaz da idizekin. Hoxe esplika hau lorretako afizinu, lorreti zer dan? Lorreti zen idizekin ez zen ongo arrastra hori bezauen. Jemeza zen bakarrik kablikin, baina egurre emizte zen eskuz kargau, gurua bezauen. Ni kasualamente atrapen itxun, hor epokan pinu eskuz karretzen guk, zateizekin, gurua gabarik. Da, hori egurroi kargetako mandukin ero manduaz, ero idizekin ikarri emizte zen, jemezik hartako legure, zateizekin kargau. Da, ongo ikusi, da lehenago gure hori ikusi ez di totalmente diferenti di. Lorretik lortura ez du duke idi munduaz. Bai. Zuen igorren haitxitxea eta danok lorretan ibiltzeko. Lorretan ibiltzeko. Lorretan zeitzuen, pinu gozuek bajatzen alaia trongo ginda. Bueno, haundize bazan, erdizen jota jabe batu biztezan. Da, txiki zamarra bazan, bursaldiz egin zubertez, bursaldiz izetzen errugura biku,
pinuen musturra altzetagon, da euron dixek arte honarek bidanlekure, bursaldixek izetagon, errore biekin, bustarri motxa batzuk izaten da, baina ero burdibu motxa, baina hola zitxeben, hola izatzen biherra, ongu ikusitxe, lehengu ikusi, oso totalmente diferenti di. Bustalditxe trakulu hori bauko bat gorta. Bai. Zari pixkatzen du. Sartu atzin hor posta bat, ez ezin kire egin. Ba, oin arte ondo diz. Orduan, oin arte espliko dugu zuri. Bai. Sartu batzun. Bai. Orduan, espliko. Irizenak eusat, ez dut la gazteluez, gazteluez. Irizena, oxea, esamin egu ba. Azkeneko urte batzuteko gaztelune. Orduan, zu zeure irizen gabi zoin. Bai. Orduan, zeure irizekin, Bai. zeure irize ekarri, ezi, da kintxopeko teno presentatez nien nun behitzen, no zelan, Bai, legetxon hainbiztu urtien, hainbari gozine probak, da nik izazten legetxarra, legetxon nahi den pora guzti legetxon eo lana, eta behierra, eta ia probak hilik izan, da baietz, ikusten nahi elizien aurrien, da baietz, han probak hilik izela, elizien aurrien, eta nahi ditzen, nahi ekarretxekuek eta nahi gestekuek, ahetxekin lehenengo probak legetxon zelebra usien. Da, ondala, xengo edia sortze, amarrute. probak permisio tipura, ala... Bueno, beste bataz kontra favore, beste baten kontra. Haizetan horta zelebrazio izan hori. Da, gero, iazu ibilizara proban... Bai, proban duen, da gero azkeneko hil urtien, Gaztelu Jose Bilbao, untxe denparak itxiala aldezko amendik, baina gizon horrekin asko ikizin haben. Da, arekin internamentuen, bera atzin jarruguran jarretzen ni aurrien, da, ordu erdi ikusetzen internamentuen, ez datezten, honek iditxe guntxe hasiko di, mina tabi da, guntxe iezi emongotze. Da, baitxe, esan dizen, iezi remon, bueno, honek kastio bidabe. Beste amarmintxu bat, beste hilo bulta, venga, biherrien. Labitzen zazoen beste geisha, lana geisha. Militarra, idizegin militar itzela zan Gaztelu. Nitzeko gizon ona, da nire asko ikizio, eta estimu da gerren. Baina terkun be, idizentzako terku terribli, Gaztelu. Terke da... Ezin bier. Bai. Da... Desapizek izuzu bat mantaz, desapizek holan... Idizegin horta... Ez dut auki, afrentamentek horra iniokin joko morun ez dut auki. Ez dut enazali, horra arte enazali. Honi idizek, ez itxe saldu itxen nabezen, latzen jodi saldu, tortsi biltzen nintzen. Dikusen naben, nago buruen, dirozko gaztetan nabela, hortik ez da etorkitasunik eta nabale guztien, da, bueno, azkenin bazarret iditxe danak saldu nabezen, da beste bideo bat hartu. Da, zera, hor, idi... Ezin usunetan parte hartuko zuen, hemen errexen usunetan zozen, nun behitzen provinzioak aparte. Bai, hazi Barinan, da Samielen, da Andrakasen, da bai, jute ditzen, da atabeitzun. Andrakasen lehenengo txapela ataun, berrezin bat ataun. Lehenengo, baina Gaztelu asko launduzten. Izan bide Gaztelu beteran zen. Gure kortan sekulo esan sartu, betarnazio bat, 4-5 urtien. Gaztelu betarnazioen baino, goitxik gozalapentot, nitzeko. Da ero, itzein zure iditzekin zeu itxezen duen, edo inoar indezagoz, edo... Nik itzein nire iditzekin legetzen hilo bihar behiot, milen behiot, legozkotan hil, naz, lopatei ez Santander alda jute itzen, Islan herri hortik me bai, karretero eitzen aben hortan, bai. Inuntzako bai, karretero? Ino Gaztelu, bai, lopatei behitzat, askotan lopatei, da Artaialde bai, Jose Gaztelu bai, da hortak guztu itxeaten hori, karemisio hori itxe, baina, ze zangutzu, azken baten pentsiona izti horretxe, beste bidatekin zehit, fuera. Beste zau zer gehitzeko guzu? Ez, nino berretxu esango nukena da, berretxu hemen meile hontan, berretxu garrixen hemen leharti behi milean da geixegoa bai.
Jose Gaztelulako idi preparadore gamen, barri beste bat zeit zein ikusiko. Nitzeko ona izen da Jose Gaztelu, Jose Bilbao. Edo zute zen, honata. Gai, Abile. gai, Bueno, eskari, Da, bai. ikusten zu futuroik hemen, berritxun edo Euskal Herrien probi hemen. Bera izkuta. Kultureik Euskal Herrien nik sekulo mi idi geisha on ikustu dira. Da proa danin daz inun jairi bada proa bakoik inun ez da celebretan. Da proak danin celebretan. Idixe esango nuke sekulo mi idi geisha eula. On. Kastiu eta lehiek gorra binibitzuela eta ez daitz hori gozin nundi libreko dan, porque horrek kastiu laurtako eta bosturtako entzutxoa nik eta baina alanda guztiek jenti ez da gatzen, okarrak handixe da plazan pastan da ez daitz zelan ametsi da hone, baina idi asko, ni pento da aurra zeiriko hala Euskal Herrien, idi kontuek, porque hori beti zen da Euskal Herriko tipiko ez lehenako lorrotie, idizegin eitz izan. Lehenko zaharreti atorren gauzi da hori, da argin eitz izan gaina labrantze guzti, idizegin. Da hori galtzi nik ez topentan, hemen Euskal Herrien. Beste izte.